Dena hasi zen Big Bangean, eta guk 8 datutan azalduko dizugu. 20. mendean, astronomoak konturatu ziren unibertsoa hedatzen ari zela eta galaxiak gero eta urrunago zeudela. Atzera eginez, uneren batean unibertso guztia puntu txiki batean egongo zela ondorioztatu zuten. Infinituki dentsoa zen, puntu bakar batean materia guztia bilduta. Ideia horren aurka zegoen Fred Hoylek Big Bang kontzeptua sortu zuen, barregarri uzteko asmoz. Big Banga orain dela 13.800 milioi urte gertatu zela kalkulatzen da. Izen hori badu ere, etzen leherketa bat izan, espazioaren beraren bapateko edapena baizik, leku guztietan aldi berean gertatu zena. Lehenengo segunduan, hidrogeno atomoen nukleoak sortu ziren, baina 3 minutu behar izan ziren lehen helio atomoak sortzeko. Lehen ordutik aurrera, fotoien aroa hasi zen, 369.000 urtez iraun zuena. Hortik aurrera, materia guk ezagutzen dugunaren antzekoa izan zen. Gaur egun bizi dugun aro iluna hasi zen.